Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunaren eskutik. Kontu kontari gatoz gaur hemen kantari, historiota algarak denontzat prestari, gaurko gure gonbita izan da ederki, hemen dakagurekin egoi jauregi. Hemen dakagurekin egoi jauregi. Jo, ese polita, eskerrik asko. Zuri etortzeagatik. Bueno, gaurko gonbidatua egoi jauregi da. Zure aitonak Berraitona barkatu frankismoaren garaian euskara klaseak ematen zituen izkutuan, bere etxean, horrela da, ezta? Bai, hori da. Eta, bueno, oso interesgarria iruditu zaigu egoera horrekin lotuta, frankismo garaiarekin lotuta, zure Berraitonak egindako lana. Lehenik eta behin kontatu aldiguzu nola zen pixkat bere eguneroko bizitza. Nola, frankismo horretik edo bai, ja, frankismo hasita, zegoenean. Bai, hasita zegoenean. Bueno, hasiera batetik injustizia bat iruditu zitzaion egora guztia. Eta horregatik erabaki zuen, pues, euskera zekienez, zerbait egin behar zuela, pizkat, bai bere seme-alabei eta bai, pues, herriko jendari errenteria dela, hor Donostiako aldean dagoena. Pues, bertako jendeari erakusteko, pues, pizkat euskera eta ez galtzeko... Bizirik mantentzeko, hori da. Bai, berak txikitatik ikasi zuen, edo... Bai, betidanik jakin izan zuen euskera ondo hitz egiten. Eta nolakoak ziren euskera klaseak bere etxean? Bueno, lehenengo hasi zen bai bere seme eta alabekin, eta gero pues, ikusi zuen oso ondo joaten ari zela, erabaki zuen pizkat ere herrira zabaltza, eta horregatik hasi zen paperak banatzen eta horrela, eta herriko jende gehiago hurbiltzen hasi zen, dena eskutuan, argi eta garbi. Bai. Eta hor ere erabaki zuen ideia hona zela pues, bertso batzuk sartzea, batez ere Iparragirrerenak, bertsolari famatu nagian euskal kulturan, eta pues, horrela pues, euskara bizir mantentzeko, eta bar. Eta, bueno, guzti hau arriskutsua dela zela jakinik. Argi eta garbi bai. Bai, eta orduan berak nola sentitzen zuen guzti hau? Azkenean beldurra suposatzen dut, ez? Bai, argi eta garbi beldurra zuen, azkenean debekatuta zegoen bai euskal kultura eta hizkuntza, eta pues, bai beldurra zuen, baina nik uste dut garrantzia handia ematen ziola eta horregatik pues, horre nolabait bultzatzen zuela euskara transmititzeko. Bai, eta agian zuri nolabaiteko harrotasuna dakarkizu horrek. Bai, baina nik uste dut pues, ez dela bakarra izan, azkenean hori egiten zuten guztiak izan dira bai oso beharrezkoa gaur egun euskera pues, pizkat normalizatuago egoteko eta gero eta egoera hobean egoteko. Nik uste dut nire Berraitona bai izan zuela garrantzia, baina beste guztiekin batera. Talde lan bat izan dela esan dezakegu. Bai, hori da. Talde lana garai horrietan oso garrantzitsua zen, ez? Bai, nik uste dut garrantzitsuena. Bai, bakarka. Euskera mantentzeko guztiok, bai. Batera, lan egitea. Bai. Bueno, eta orain zuk nola sentitzen duzu, zer egiten duzu zure eguneroko bizitzan, agian pues, zure Berraitonarekin lotutako zerbait edo? Bertsoak erabili ez asko, baina... Bai, saiatzen naizela, pues, agian lagun artean pizka zailagoa da euskera erabiltza momentura, baina bai familian beti saiatzen naiz euskera alik eta gehien erabiltzea. Eta gaur egungo, aipatu duzula justu orain, gaur egungo gizartean zer da, lehen baino errezagoa edo zailagoa euskeraz aritzea? Argi eta garbi errezagoa, gaur egun ez dagoelako debekatuta. Baina ere orain di, pues, asko falta da hizkuntza normal bat. Normalizatzeko. Bai, eta egunerokortasunean pues, beti erabiltzeko. Eta zuen ustez, nola erabiltzen duzu zuke euskera egunerokoan eta horrela? Guk egia da, erabaki genuela podcasta euskeraz egitea argi eta garbi. Bai, zabaltzeko eta pizkat garrantzia gehiago emateko euskarari. Bai, nortasuna adierazteko baita ere. Bai. Eta testigutza asko entzun ditugu oso desberdinak, eta gai oso desberdinei buruz, bai. Eta duela gutxi baita etorri zitzaigun zure kasuaren antzeko neska bat. Egia da, bertsolaritzarekin ez zuela inbesteko loturarik, eta hori da, zure kasua berezi egiten duena, baina baita oso interesgarria izan zen. Bai, goratzen dut.
Jo, ze ondo. Poste naiz hain ondo atera izana podcast hau, eta guai dago. Hau egitea, pues, pizkat euskara kultura sustatzeko eta horrela. Bai, gure helburua zen pizkat jendeari pues, esatea podcastak euskeraz ere egin daitezkela, eta pues, pizkat jendea kontsumitzeko, ez? Euskera Bai, pizkat gehiago. euskal kontenidua edo Bai, edukia sortzea. bai. Eta galdera bat, hor bertso batekin hastea saioa ze izan da, pues, nire birraitonaren pues, etorri baino lehen esan nizuelako pues, bertxotan aritzen zela klasetan edo egin ohi duzuen zerbait da. Egin ohi dugun gauza bat. Bai, da azkenean kapitulu edo episodio bakoitzean, pues, guk pizkat gonbidatua, pizkat... Aurkezteko eta... Bueno, ja amaierara heldu garela eta pizkat naroak amaituko du hasiera moduan, hasieran bezala bertsoarekin, orain bertsoarekin bukatuko dugu. Bai. Bezez, naroa? Gaurkoan gogoratu dugu garaia euskaraz isiltasun luzearen zama, baina bertsoak beti mantendu dizkera, horregatik jarraitzen du beti aurrera. Hau bai dagoela ganoraz. Vale, eskerrik asko. Bueno, Zuei. honekin bukatu dugu, eskerrik asko entzuteagatik. Agur. Eta aurrengo saiora arte. Agur.